Gaur Euskal Herriko zeharkaldiko lehen etapa egin dugu. Los Tornos mendatea, Nava de Mena. Zeharkaldi hau Los Tornos mendatean hasi eta ekialdeko 3 erregen maila amaitzen da. Ordunte mendilerrotik ibilita, Salama mendira iritsi gara. Mendi hau Karrantza, Soba eta Mena Aranen arteko elkargune geografikoan kokatzen da. Gailurretik ikuspegi aparta da. Ordunteko urtegia Burgos probintziako ingurune naturala oso ezaguna da. Eta Bilbo eta inguruko herriak urez hornitzeko azpiegitura garrantzitsua. Gaurko ibilaldia oso polita izan da, baina gogor samarra ere bai. Guztira 1000 metro inguru igo dugulako eta jaitsi berriz 1500 metrotik gora. Aupa mendizaleak.